Belar naturaletik, belar artifizialeko pausua eman dugu bingoz, bazan garaia, azken finean entrenamenduetako eta aiginean hangoz asfaltoan eta entrenamentua burutzen genituen, eta behintzat horrengo honetan belar artifiziala daukagu eta beste taldeekiko behintzat abantaila daukagu entrenatzeko garaian da, beraien pareko gelditu gara. Bultzada emateko balio izan du taldean? Azken finean, hone hau dela eta bi talde berri atera ditugu, alde batetik kadeteen lehen maila, justo gaur hain momentu honetan jolastuko dutenak, eta baita ere regional taldea. Herriak eskatzen zuen, gazteak gehien bat eskatzen ari zian talde bazan, juveniletan bukatu eta gero joan egin behar izaten zuten, eta behintzat horren bidez lortu dugu beraientzako beste taldetxo bat ateratzea. Iritziak entzungo zen dituzten ez? Denetarik, jendea zelaiak ingustua dago, beste aurrera pausua da, kluba 160 pertsona jokalarizatik 200 jokalari izatera zabaldu da, eta behintzat badirudi jendea gustora dagoela eta ilusioz dakagu beste demoraldi berri hau. Herritik kanpo egoteak ere bere abantaiak izango ditu? Lasaitasuna alde batetikan, beran herrian bertan egotea zelaiak egia esan uste dugu movimentuko jokarriko lukela, baina badakigu ezinezkoa dela, hemengo paisaje polito honetan bintzat gure zelaia finkaturik dakau betidanikan, eta behintzat ilusio egiten du, bolako zelai polit batekin urte estrenatzea. Bertara iritsi eta lehenengoan kotxe aparkatzeko aukera ere bai? Izaten dira oraindikan, partiduren batzutan hor zelai ondoan eta aparkatu behar izanak, baina behintzat lekua dago eta egia esan nahiko uste dugu leku eroso batean gaudela. Demoraldi berrira begira, nola ikusten dituzu gazteak? Gazteak ilusionatuta, gehien bat zelaian entrenatu alizatuko aukera eta hori ilusioz beterik egia esan. Eta helburuen mailan, bai kadete eta bai juvenilak horrezko mailan daukogu, mantentzea, infantilak ere bai. Regionaletan aurreneko urtea denez helbururik ez dugu jarri, gure mailan zein dan bilatuko dugu urtean zehar, eta infantile eta lebinetan futbolen erakutsi eta umeak divertitzeko aukera izatea.